Bedarziku berdetik aparte beste zeusar emoten izan zuzue ardieri? Artoa edo beste... Pentsue hartu eta hori untxe bai, bost klase, olue klase bikue, zuriz eta baltza, hartue, txiderra eta baba txikitza. Horrek untxe bai, gaur emotze daz, eta lehen bai, hori bitxori zen hartzezan txiderra eta askota. Txiderra zer da? Txiderra da, ez da, garbantzu txikitzen modokue. Ez da, nik bazelan, esan lenteki modokue. Lenteki lakosi, baina lekan egoten da, garbantzun moduen, egoten da lekan, da babako txake hiru edo lau ikuititu, hori txiderra, da ardizentzako, hona da. Bitxori zen asko eukitu ban, nire nahizik beren bazarrezen behartze ban, da hane errez emotezako, hemen baino, hemen dana erosin bidata, baina hane berenetik behartze ban da, gero alfabi da honena, ez ni emoteko alfabi da honena. Baina oin, badaz pentsuek, dana mesklaute, ez nerakuek oba dirinape, horrek ia ez da segaz behitituen, segaz behitituen be. Baina ozainen naturala, horize da, nik esan dutana, txiderra, olu zuriz eta baltza, baba txikitze eta hartue. Horrek boste generu, naztaute.